lan bikaina egin du instituzio guztiek ados hartzeko, Pasaiako portu berria eraikitzeko eta Pasaiako barne bagiaren rehabilitazioa bultzatzeko. Akordio honetan, Espainiako gobernuak, Eusko Jaurlaritzak eta Gipuzkoako Foru Aldundiak gure konpromisoa adierazten du guztion artean helburu hauek lortzeko. Helburu nagusia da, Pasaiako barne bagia errehabilitazioa lortzea eta lehenengo fasea izango da Gerra Iparraldea eta Mendebaldea. Baina, azpimarratu egin behar dut, akordio hau posible izan dela Miguel Güellen lanari esker. Berak, Pasaiako portuaren presidente moduan, gestio ezin hobea egin du eta tinko jarraitu du instituzio guztien adostasuna lortu arte.